Eta ongi baderitzozue, galderekin hasiko gara, eta Elena, zuk esandakoarekin lotuta erabiltzaile batek esan du. Egunero aurkitzen ditugu plan zehatzik ez duten erabiltzaileak. Nola egituratzen duzue kasu kudeaketa hainbat behar sozial eta sanitario dituztenean? Bai, hori oraindik ere landu egin beharreko zerbait da, lantzen jarraitu behar dugu. Badago koordinazio bat, badago koordinazio maila bat, baina askotan profesionalen artean gertatzen da. Gizarte langintzakoak eta osasungintzakoak elkarlan egiten dute. Guk badaukagu koordinaziorako protokolo bat udalean, badela nolabiteko testu ingurua edo esparrua, eta baditugu ere sare batzuk ezarrita. Esan dezakegu hori dela sistema dezentralizatuaren abantailetako bat. Eta horri esker, kasua hartatzen duten profesionalek harreman estua dute inguruko osasun zentroekin. Beraz, horri esker, koordinazioa errazagoa da. Baina, kontuan izan da zer behar ditugun eta zer behar iritsiko zaizkigun, beharrezkoa da sorta integratuak izatea, hau da, koordinazio honetaz harago joatea. Eta horrela, lortuko genuke arreta soziosanitaria modu integratu batean ematea. Gaztela eta Leondik aipatu dutena oso interesgarria iruditzen zait, oso interesgarria izango litzateke hirietara ekarriko bagenu. Eskerrik asko, Elena. Beste galdera bat dugu, bai Carmenentzat eta bai Alborentzat. Etxean laguntza emateaz hitz egiten duzuenean, zaintzen sorta horretan, integrazio horretan, zer zeregin izango luke etxeko laguntza zerbitzuak, zein puntutaraino da ezinbestekoa bere eginkizuna eredu horretan? Bueno, yo como he explicado en mi intervención, ni hasiko naiz. Azaldu dudan bezala, guk hasieran lanean hasi ginenean, hartatzen genituen pertsonak ez zuten zerbitzu hori jasotzen, bazaukaten prestazioren bat eta senideen zaintza jasotzen zuten, baina proiektuaren zorroaren baitan ez dago berez sartuta zerbitzua. Egiten duguna dela osa moduan lan egin mendekotasun egoera horietan. Eta pertsona batek jasotzen modu aldezarretik etxeko laguntza hori mantendu egingo da. Baina proiektuak berez ez du eskaintzen etxeko laguntza hori. Hori dagoeneko beste erakundeek eskaintzen dutelako. Bestela ere badauden prestazio horiek eta bar egon badaudelako. Guk egiten duguna da arreta pertsonal hori eskaini. Eta gertatzen dena da, ba, pertsona batek etxeko laguntza zerbitzua duenean eta gure proiektuan parte hartzen duenean, hor ba, lan bat egin behar dugula elkarrekin, baina guk osagarri bezala lan egiten dugu. Ongi, honekin lotuta, ba, ia esan ez daukat oso argi. Iruditzen zait, gure kasuan, adibidez, ez dagoela oso ongi finkatuta etxeko laguntza zerbitzua. Etxeko arreta integrala izan beharko litzateke, baina soilik etxeko laguntza zerbitzuari dagokionez. Berdin dio, etxeko arreta edo arreta pertsonal esaten badiogu edo voluntario lana esaten badiogu, iruditzen zait pertsonaren beharrei erantzun behar diela. Eta koordinazioa guk proposatzen genuen kasuaren kudeaketaren abia puntutik, hor gizarte langilea koordinatzen ditu eragile guztiak. Eta bera koordinatzen ditu pertsona horrek behar dituen zaintzak arlo guztietakoak. Eta kasu honetan, etxeko arreta pertsonaren ezaugarrien araberakoa izango da. Ikusi beharko da ea funtzionala diren, ea bakardade egoeran dagoen,
ea osasun zaintza zehatzago eta zabalago bat beharko duen, baina oro har kasu kudeatzailea arduratuko da koordinazio horretaz. Bera koordinatuko ditu osasungintzakoak diren zerbitzuak eta beste izaera duten zerbitzuak. Beraz, iruditzen zait oso zaila dela orokortasun batean hitz egitea irudi hori, figura hori sare zabalago batean txertatuta dagoelako. Eta ez dutelako bakarrik parte hartzen etxeko harretan diharduten eragileak, baizik eta sareko eragile guztiek. Beraz, horri buruz, iruditzen zait bai lagunduko lukeela prestakuntza handiago bat izatea, batez ere zaintza lan teknikoagoetan. Eta indartzeko ere, eguneroko jarduera horiek, baina baita ere indartu dezaketena pertsona hori etxetik ateratzea eta bisitak egin ahal izatea eta ingurunean esku hartzea handiago bat. Entendido, Álvaro. Voy un poco rápido, ¿eh? Marta, nos preguntaban, en vuestro caso, en el caso de Barcelona, cuando hablabas de equipos que se encargan de determinada área, ¿por qué perfiles profesionales se suelen componer estos equipos? Sí, bien, los equipos están integrados por trabajadoras familiares. Eta parte hartzen dutenak haiekin, baina taldean dago zuzeneko laguntza eskaintzen duten horiekin osatuta. Etxez etxeko laguntza zerbitzukoak. Familiako betiko langileak dira. Lehenengo pilotuetan noski oso jende implikatuarekin kontatu nahi izan dugu, izan ere eraikuntza prozesuan ginen eta implikazio hori behar genuen noski, baina mendik aurrera betiko langile horiek izango dira, etxeko laguntza zerbitzuko langileak. Trebakuntza bai eskaintzen zaie, eta Albarok aipatu dituen gauza batzuk, hau da, adibidez, komunikaziorako gaitasunak, TIC, edo ikate gaitasunak, eta lagundu egiten zaie rol berri hori garatu alizan dezaten. Batez ere autogestionatu egiten dutelako eta erabakiak hartzen dituztelako, eta erabiltzailekin eta taldearekin duten komunikazioa asko zandiagoa delako. Eta harritu egin ninduen, adierazten baitute, langile hauek gehien kostatzen zaiena da, hain zuzen ere, bata besteari entzutea. Hori da gehien kostatzen zaiena, eta eztabaide batean, eraiki ahal izatea elkarrekin adibidez, edo erabaki ahal izatea, nola lagunduko duten adibidez kasu batean. Ez dakit, oso, zehatza da profila, familia langileak dira. Eta arreta soziosanitarioari buruz gauza bat aipatu nahi dut, izan ere, hau erronka bat, erronka izugarria da denontzat. Ni bat nator zuekin, Bartzelonako kasuan koordinazioa kasu egiten dugu. Gure gizarte langileak arreta primarioko langilearekin batera lan egiten du. Hor, auzoan buru osasuneko mahai batzuk ditugu. Hor, osasun mentalarekin kontuz ibili behar dugu, COVID-aren ondoren hor adi ibili beharko dugu. Hor, eremu espezifikoago bat dugu. Eta baditugu proiektu puntual batzuk. Hor, iktus kodea deritzugu proiektu bati. Kasuistika jakin batzuk koordinatu nahi ditugu. Superirlen esparruan zer egin dugu. Lurralde maila horretan bertan zer egin nahi dugu. Hor, osasun laguntzako zerbitzuak, zerbitzu zuzenak eta zerbitzu soziosanitarioak uztartu nahi ditugu. Hor, Bilapiztina auzoan lanean hasi gara eta hor bazegoen kudeatzaile bat arreta soziosanitarioan interesa zuena. Beraz, hor, medikuntzako taldea, oda, erizainak eta kabezerako medikuek, trebakuntzak eskaintzen dizkiote familiako langilei, gaixotasun kronikoen inguruan, oda, 7-10 saio inguru eskaintzen dizkiete, gaixotasun kronikoi buruz, saio motzak dira, baina garrantzitsuena da, saio horiek bukatzean, hor, kasu berezi buruz hitz egiten hasiko gara. Hau da, pazienteak, lehen arretako pazienteak direnak, eta etxez etxeko laguntza zerbitzuko erabiltzaile direnak. Eta hor, medikuak langilei laguntza eskaintzen diete, eta holku ematen diete, esanez nola tratatu, adibidez, dementzia duten pazienteak. Baina gero,
beste interpelazio bat gertatzen da. Hau da, jendeak esaten dio medikuari, baina zergatik ez diozu moten botika gehiago, eh? Emakume honi, hau gertatzen zaionean, hau eta hau egiten du, eta hor, noski, doktoreak esplikatu dezake testu ingurua, gaixotasun kroniko hau da, baina hau dauka, baina beste hau ere bai, eta horrela euki behar dugu, hau gertatzen bada deitu idazu, eta bar, eta bar. Orduan, komunikazio zuzena dago, eta superirletako langileak etxean daudenean deitu egin dezakete, osasun arretako zerbitzuetara. Zalantzak argitzeko eta alertak martxan jartzeko. Hor, jende nagusia dugunean, gaixotasun kronikoekin deskompensazioak daude. Beraz, zertan lagundu dezakegu osasun zerbitzutik? Ba, lehen zeinuak agertzen direnean, guk lagundu egin dezakegu. Gu etxeetan gaude eta lehen zeinuak, lehen deskompensazioak ikusten ditugunean, hor dagoeneko une horretan osasun zerbitzua alertatu dezakegu. Muga bat dugu, noski, muga handi bat, noski guk gure zerbitzutik ezin dugu osasungintzako funtzio horiek geure gain hartu. Noski, esparru horrek izugarri mugatzen gaitu. Baina gure egin beharra da koordinatzea geure lana lehen arretarekin, osasungintzako arretarekin. Izan ere, pertsonek ikusten dutenean beren familia langileak enfermerarekin lan egiten duena eta medikuarekin batera lan egiten duela, familiek izugarri eskertzen dute. Asko hobeto zainduta sentitzen dira. Badakite osasungintzako baliabide bat berehala aktibatzen dugula eta pertsona nagusiak noski askotan gaixo kronikoak izaten dira. Bestalde, osasungintzako datuekin gureak gurutzatzen saiatzen ari gara, ikusteko zer nolako gaixotasun kronikoak gertatzen diren maizen, bai? Ikusteko beste pilotoren batero martxan jarri behar ote dugun kolektibo jakin batzuetarako. Oso ongi lanean jardun dugu haiekin, gero COVID-a iritsi zen, eta planifikazio guztia goiti bera erori zaizkigu. Baina tira, berriz ere hasiko gara. Oso ongi, Marta, eskerrik asko azalpenarengatik. Azken galdera, Carmenentzat. Lehen aipatu duzu zerbitzuaren edapena edo iruditu zait ba orain arte beintzat esan duzu 7 zonalde dituzuela. Parte hartzaile batek galdetzen digu, zein zonalde zehazki dira zuen programa ezarri duzuen horiek? Abilan hasi ginen, Cebreroseko inguruan. Gero edatu gara. Ordena joango naiz, alfabetikoki, Burgosen, la Sierra de la Demanda inguruan gaude, Palentzian, El Cerraton, Burgos eta Palentzia dira lehen aipatu dizuedan bi horiek, orain despegatze edo edatze fasean gaude, Salamankan bi lekutan gaude, la Sierra de Béjar, eta Vitigudino eta Cabeza de Horno inguruetan. Valladoliden, Tierra de Camposen eta Zamoran bi lekutan horrere. Toro eta Benavente eta Abando eta Alabenista Isailago. Eskerrik asko, Carmen. Carmen, lehen aipatu duzun bideoa, pasatuko diguzu mesedez esteka eta guk jarriko dugu? Edo ez dago, bai, bidaliko dizuet, uste dut juntako webean badugula, bestela bidaliko dizuet. Eta horrela edatuko dugu, zabalduko dugu gainerako materialarekin batera. Ados? Osongi, eskerrik asko denoi, zuen parte hartzegatik. Hau, jardunaldi hau itxiko dugu orain.